Boa, mina, begira zer atera zaidan TikTok batean. Neska batek dio aita santua hil dela. Flipatzen ari naiz, begira. Kaixo neskak, azkenengo berri bat daukat, berri triste eta txar bat. Aita santua hil egin da. Oraindik telebistetan konfirmatu ez den arren, guztiok genekien bere osasuna azken egunetan oso kezkagarria zela. Berri honen informazioa Vatikanotik heldu zait. Atzo bere residentzian zegoela, medikuek informatu zuten bere egoera oso txarra zela, eta eguneko azken orduetan arnasten utzi zuen. Berri hau bentzuentzat oso triste izango da, batez ere kristauak diren pertsonentzat. Albiste gehiagoren zain egongo gara, hiletan noiz den bezala, hurrengo egunetan zehar. Eskerrik asko guztiei bideo hau ikusteagatik, hurrengo arte. Hau ezinezkoa da duela, oso gutxi bazegoen hitzaldiak ematen. Ea, ziur zaude albiste hau egia dela? Kontua ez da ez dizudala sinesten, baina kasu honetan TikTok ez da leku fidagarriena honetako informazioa aurkitzeko. Bai, baina bideoak like eta iruzkin asko dauzka, begira, eta jendea esaten du berriak egia dela. Eta bebai bideoko neska dio berri hau baieztatu duena Vatikanoko barne iturri bat dela. Ez dakit, oso arraroa dena. Bai, egia da TikToken edo normagatu aldu. Horrezegatik esaten duten guztia ez da fidagarria. Iturri fidagarrietan begiratu behar ditugu halako albisteak. Bilatu egingo dut iturri fidagarrietan ea berri hau egia denala, ez? Ezin dut sinetsi, ez dut ezer aurkitu bere heriotzari buruz, eta baita Vatikanoak ez du ezer komunikatu. Zer raro dena, ezta? Bai, egia balitz telebistan edo albiste horri fidagarrietan agertuko zen. Gainera, bideoan ez da inolako iturri fidagarri buruz aipamenik agertzen. Barne iturri dena baino ez du esaten, ez dakit. Dena gaina arraroa da. Bai, fake newsetan ere oso ohikoa da. Zurrumurruak askoz azkarrago zabaltzen dira, frogarik eta baieztapenik ez daudenean. Kaixo neskak, bideoa egiten dut esateko lehen esan dudan aita santuari buruzkoa guztiz faltsua dela. Sakonago ikertu ondoren, jakin dugu jaso dugun informazioa ez dela fidagarria. Aita santua oraindik behaketan dago, baina ez da hil. Sentitzen dut akatsa eta barkamena eskatzen dut eragin dudan edozein kezkagatik. Gogoratu beti albisteak egiaztatu behar direla partekatu aurretik, eta ez sinetsi saretan agertzen den guztia. Eskerrik asko bideoak ikusegatik eta barkatu. Amina, begira, neskak bideo berri bat igo du esanez zurrumurru bat izan dela. Eskerrak. Bai, ziur nengoen gezurra zela. Informazio hauek igo baino lehen oso garrantzitsua da iturri fidagarrietan bilatzea egiaztatzeko. Horrezegatik kontu handia izan behar dugu gauzak igo baino lehen. Arrazoia duzu. Ez dute zer partekatuko ziur egon arte.